Eutxo horre bezain ondo, baina bai, alergiak egiten ditugu. Egia da, sarrerari politenaren saria emango dizu. Bai, polita izan da. Baina goituta zeo korrelako. Pelota egiten hasi zaite, ez dakit, baietz, asmatu zerren inguruan egingo naun galdera, A ver, cuidao. Bai. Bueno, joango gara, pixkanaka, joango gara. Gaur futbolari buruz hitz egin gara, humano. Hoxe. Bai, baina Xabirekin azkenean beste zerbaitetaz hitz egiten bukatuko dugu eta beste norabide bat inguruan. Orduan has gaitezen zuzenan hortik. Arraunaz hitz egin dezagun, bai? Arraun talde asko Kastelena atxeden eguna izaten dute, asteburuko estropada gogorren ondoren edo. Zuk zer egiten duzu astelenetan? Tostartean. Bai, gaur tertulia. Ez da atxeden eguna zuretzat? Ez, baina egun berezia bada, normalean astelenetan, ja urte asko direla tertuliak egiten ditugu, eta oso ondo pasatzen dugu. Gehiago esango dizut. Urte batean, Igor Makazaga, San Juan Darra, San Juan Gau prestatzaile, Orion prestatzaile ere izandakoa, eta gaur eguna Donostiarra ontzian, ark esatezian, jo, haizu, ze ondo pasatzen dugun tertulian, eta entzuten gaudenean gu talde bateko kide izan da, eta implikatu bezala, jas, nola izorratzen digute, zuek horren ondo pasatzea, eta hola, erdi bromak eta egitea gertatzen denaren inguruan. Momentu honetan, Patxi Ogurrola eta Itziar Olasaraztirekin aritzen zara tertulian, gaur gauean denez, egizu propaganda pixkate, norrentzungo dugu gaur gauean, zen ditu behar diozu gaur gauean? Ez, gaur tertulia daukagu, ondorioz beste gonbidatu bat ere izango dugu, baina gure arteko hausnarketa sakonago bat egingo dugu, azken finean, eta zuk ere hortaz pixka bat badakizu, estropadak bat-batean ikusten zaudenean, batzutan ez dituzu gozatzen, ez dituzu behar bezala hausnartzen, gertatzen ari dena adierazi behar diozuelako entzulei, ez da? Eta orduan gaur ja, denbora pixka batekin, pixka alde batetik sirikatu, beste batzuei enguento pixka bat eman, eta batzuta zerratzen aldira, Manu. Desente. Arrauna gainera alde hortatik oso barneratua daramazun kirola izaten da, herriekin lotura ikaragarria duena, eta badaude ikutu ezin diren hainbat gauza. Bai, horrela da, guk ere badakigu. Bai, egia da, bai. Bueno, errepasa ditzagun ligak. Izilike, bai, egia da. Errepasa ditzagun ligak, azteko Euskotren ligarekin hasiko gara, Arraun Lagunakek 2 bandera, Oriok 2 bandera, eta Donostiarrak bandera bat. Aurre ikusten genuena gertatzen ari da? Bai, berak ziren favorito nagusiak, zalantzari gabe, nik uste dute zusteko agian handiena Tolosaldeak eman zuela, denboraldia hasi bezain pronto, bueno, gero estropada batean hankasartzea edo bezertxo bait bere egin dute, baina nik pentsatzen dut, bai Tolosaldeak eta atzo Donostiarrari gertaturikoa pixua zala eta etzala, eta lastreak zirela eta kanporatuak izatearekin, liga gauza bat da, baina liga asko lotze zaitu. Eta beste modu batean planteatu ahal izango duela Ruf Urtuiz bereak denboraldia, eta malaletxe hauek pasatzerakoan, nik uste dut, etekin handiagoa ateratzeko ere posibilitatea izan dezaketela. Berriro ere diot, konturatzen baldin bazera zenbat taldek lortu dute kontxa, ze hori da azkenean gure kontxa eta liga irabaztea. Zaila da. Asko lotzen duelako, eta mantentzea, eta estropada honetan ezin dizkiat hauek sartu, arrisko handia diagu puntu hauek galtzekoak, eta bat eta beste, asko lotzen du ligak, eta ondorioz, talde batzuri nik benetan pentsatzen dut mesede egiten diela, ez jarraitu alizatea. Batzutan futbolen sorpresak izaten dira, Cadizek, Real Madrid irabazten dio. Arraunean beti honenak irabazten aldute? Honenak egun hortan bai berak dira, irabazten dutenak. Baina horrek ez du ezan nahi talde sendoena, indartsuena, orekatuena denik. Ez, kirola da, azken finean, eta horri esker, esustekoak ere izaten dira, eta lehen txandan aritutako ligan 9. edo 8. dagoen taldeak lortu egiten du bandera bat eguraldiaren aldaketak direla, eta ez direla, eta hori da Arraunak duen beste xarmaetariko bat. Beraz, esan duzu gaur gauean gogoetak egingo dituzuela, atzo Donostiarrari gertatu zitzaiona gaurko gogoetak gaia izango da, ez da, ligari begira ondorio larria izango da beraientzat. Bai, larria, baina bestalde oraindik ere ohorezko txandan jarraituko duten, naiz eta saltoa handi xamarra izango den beste ontziekiko, ez da. Orduan, argi dago, atzo kolpe hartu zutela, eta segurunago ez zela giro izango ontzian eta ontziaren inguruan, baina nik uste dut hoietatik ere zure konklusio onak atera behar dituzula, eta nahiko egiten ari dira, aurtengo denboraldian Donostiarrakoak, berriro ere goi-goian bere ontzia eta bere errendimendua jarrita, eta benetan pentsatzen dut, hortikan ere arrantza ona egin ahal izango dutela.
Liga irabazteko buruz buru ikusi ditzakegu agian Orio eta Arraun? Zuk zeinen alde egingo zenuke apustu? Ez da erresa, ze Oriok talde ikaragarri zabala dauka. Goi mailako prestatzaile bat, arraunlari ikaragarriak, eta Oriotarrak dira. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Bai, honeta txarrerako, baina argi dago arraunean horiz joateak tira egiten duela. Eta arraunek agian talde nire iritzian, eta errespetu guztiarekin, sendoagoa, kompaktuagoa, baina desente laburragoa. Eta Juan Mari Etxabek, nik uste dut, berak agian utzi beharko duela zertxobait gehiago arriesgatu ligan, hanka sartzeak izatea, azken helburuetara sendo eta benetako posibilidadekin iritsi izateko. Zu esaten nahi zara sendo lehen, arraunlariak, helduak, sendoak izaten ziren, gaur egun oidek altuak, arinagoak, gaur egun irabazteko zer da importantena? Patio asko, altuera, argala izatea? Gaur egun oreka. Oreka, bata bestea. Pixu eta potentziaren batioen artean, zalantzarik gabe, askotan komentatzen dut. Zorionez, gu beste garai baten ibili ginela arraunean eta pasatzen genitun baita gureak. Matxakatu gaur egunekoak baina gehiago egiten genuen, jai egun bakarrik ere ez genuen izaten eta ordu gehiago entrenatzen genitun, baina iruditzen zait, gaurko emaitzak eta ikusita, igual de balde entrenatzen genuela. Bai, ohitura orduan, 2 ordu, 3 orduko entrenamenduak, 120 errepikapen pesaetan, ikaragarrizko astakeriak egiten genitun. Orain askoz neurtuagoa dago guzti hori, eta etekin gehiago ateratzen diote bere lanari urte osoan zehar, eta baita bere arraunkerari uretan. Orduan zuek meritu gehiago zenuten? Ez dakit, astakirtenak izan geha beti, eta orduan ere guztu ibiltzen ginen horretan. Bueno, 5 bandera jokatu dira orain arte Euskotren ligakoak ikusiko ditugu hona hemen, garaipen. Arraun lagunak, arraun, bai, gaur, etxean, fabrika bandera, Donostiarrak eramango du. Bai! Donostiarrak 10 eta 55. Orio bandera. Hirugarren edizio hau Nadet Agirreren eskutan. 10 minutu eta 24 segundo arraun lagunakek lortu du garaipena. Ibai Zabaleko uretan Bilbo... Ze polita, emozionatuta zego. Garaipen, Nik oso polita, ederra. Pixka teknikoa da katzuretzako, Manu. Atzo Orion Bermeok irabazizun gizonetan. Nik gaur denbora pixka. Orain pasako gara gainera. Bai, nire galdera bitu teknikoa. Bai, gustatzen, lan pixkat egin dut. Nik erasko kobratzen dut, eta lan pixkat egin behar dut. Hoizen begiratzen nuen, eta tripulazioari buruz, adinari buruz, kalkulatut eta 33,4 urte dituzte, hortxe biltzen dira. Bermeok? Bermeok. Eta beraien artean, 569 bandera irabazi dituzte. Helduak dira, bandera pila bat irabazi dituzte. Eskarmentu handiko arraunak. Beti berberak aldaude hor arraunean, Manu. Ez, mugimendua badago. Gaur egun zertxobait gehiago zaintzen dituzte etxeko arraunlariak. Propioak direla eta ez direla, batzuk ere horretaz baliatzen dira, agian maila pixka bat eskaxagoa emanda ere ezin dituzte. Alboratu eta derrigorrez taldean egon behar dira, excepzioak dira. Erra da 569 bandera, eta 33,4 nahiko helduak dira, ez da, Manu? Dudarik ez izan, eta gainera Bermeo bezalako talde batean elkartu egin dira azken urte, ja liga sortu zenetik ere, ja elkarlanean ari den taldea da, baina ez da betidanik uretan egon den arraun talde bat, proiektu berri bat izan zen liga sortzerakoan, eta nik uste dut arrakasta erabatekoa lortu dutela Urdaibaikoek, eta traineruaren izena entzunda gainera ni behintzat emozionatu egiten naiz. Bou Bizkaia. Bou Bizkaia. Eldu diez aiogun ba eskola ligari. Bou Bizkaiaren izena nondik datorren? Nondik? Tik-tak, tik-tak, ez? Euskadik, gerra garailean, ez zitun gerrauntzirik. Orduan, Pisben, San Juanen zeuden, bakaio 11 burnizko 3 zeuden, eta aiai kainoio bat aurrean jarri, eta Euskadiko armada. Bou Gipuzkoa, Bou Bizkaia eta Bou Araba. Toma. Kainoiarekin. Kainoi bat jarrita, eta pozik. Eitu egin dut zerbait ikasten du. Kainoiak bou egin zuten. Bou. Ontzi batzuk dira, ez dakizu. Bouak dira, parejan batzuk arrauntz egiten dute, irunaka ere txandatuz, eta bouak ziran ontzi berriak bakarrik zarea bota, beste estilo batean, eta jaso egiten zutenak. Bou, bueyes, bakarrik. Ez zuten parejarik behar. Oso ona. Hori ere ingasi dugu. Oso interesgarria, Manu. Eldu ez egon orain Euskola Berligari. Ona, lasai. Lasai, biurreko programa du. Manu, zure momentua da.
Guk esan dizu... Gutxi kostatzen zaitela kantatzen. Eta gero dantzan. Aurren Eusko Label ligatzen. Eta gero dantzan, ez? Ea, 5 bandera, Zierbenak bat, Ondarroik bat, Donostiarrak bat, eta Bermeok 2. Borroka zer da, irekiagoa? Oraindik bai. Bueno, nik uste dut 3 ontzi daudela momentuan posibilidadeak dituztenak. 3 horietatik 2 benetako posibilidadeak eta denboraldia zeran ere guztion ahoan zebiltzan ontziak. Hondarribia urtero bezala, Hondarribiaren itzala oso luzea da urte askotan zehar, eta baita Bermeorena ere. Eta berak dira, argi dago dominatzaileak, eta konturatzen baldin bazera gainera, liga zertxo, mantxo doa, baina aurrera doa, eta gero eta sendotasun gehiago ikusten ari gara bi ontzi hauen inguruan, baita Zierbena ere, zoragarri, eta iazko lehortearen ondoren eta prestatzaile eta proiektu berri honetan lortutakoa handia da, baina argi dago favorito nagusiak emakumezkoetan bezala, iazko 2 lehenak direla, eta mutiletan gauza bera, eta errepikatuko dela. Momentuz, Hondarribia lider 2 puntura dago Bermeo, nor da favorito liga irabazteko? Iazkoa ikusita nik Bermeorekin geratuko nitzake. Hondarribiak etekin gehiago ateratzen die bere arraunlariei, oso ontzi teknikoa da, eta planteamenduak, Mikel Orbañarosen planteamenduak oso hausnartuak. Bermeok beste ahalmen bat dauka, garrotea. Eta horrekin gauzako zertxo baite maldagora jartzen direnean, egurra eta horretarako ahalmen handia dute. Atzo ikusi genuen, bigarren ziabogan, olatua harrapatu ziren biei, Hondarribia eta Bermeok gutxienez 10-15 metro gehiago egin zituzten, baina ontzia jiratzen lehenak, nortzuk? Indar gehien izan zutenak, eta hor lortu zuten, estropada purtzea. Bueno, guk bildu egin ditugu orain arte jokatutako banderak, eta ikusi egin goitu. Leian garaile izan dako mutilak pozik, pesoak altxatuz, haundia egin bai dute gaurko honetan hemen Koruñan. 2 banderak Donostiarrentzat gaur Jaun Andreok! Bai! 22 Zierbenak, 2 gehiago! Erakustaldia eman dute bermeotarrek. Petronor bandera, etxera eramango dute. Bai, Urdaibai! Hondarribiak irabaziko du bandera Jaun Andreok, eta lidertzan geratuko da bakarrik. Hor da Hondarribia, bai! Azken metroak egiten garaine, Bermeo Urdaibai, bai! Begira, Hondarribiak orain... Eta 34. Eta orain, Anuska ez da landereako. Hortxe, ederrak, Bueno, eta horre Orioko bandera ikusten. Ze bandera polita, Utziko jazu galdera bat egiten? Baineska. Ez, kontua, Xabik eskatu xamartuta dagola. Bai? Zergatik dago Orio hain urrun banderetatik? Ba, toma. Begira, nik ikaragarri estimatzen dut Jon Salsamendi, eta bere zaldi batekin emango dizut erantzuna. Zenbat eta arraun gehiago ikusi, gutxiago ulertzen dut arraunaz. Ara? Radiomarka. Eta kaso honetan, kriston taldea daukate. Jonek esandakoaren arabera ikaragarri ondo prestatuak, batio asko mugitzen dituen taldea omen da, baina lehen esan dugun esaldi bere erabili behar. Kirol eta arrauntzaleon zorionerako, dana ez dira batioak, dana ez dira izenak, dana ez dira neurriak, eta guzti hori biltzen, elkartzen, eta hori lan horretan hobeto dabiltzatenak, dira etekin ateratzen diotenak, eta hori otarrek oraindik ez dute lortu. Asmatzea eta tekla hori ikuitzea. Eta zure ustez, ligan ikuste ari garenaren gauza oso desberdinak gertatuko da Kontxako estropadetan irailean? Ez, goian dauden taldeak berdinak izango dira. 8. dagoen talde batek ez du lortuko Kontxa irabaztea. Kirola da, baina logika bat ere badu, eta iruditzen zait gaur egun lehendabiziko 3-4 postuetan dauden taldeak izango ditugula baita Donostiako 2 estropadetan lehendabiziko postuetan. Ondo,